zen. Ez da Jorge Javier Vázquez, ez da Belén Esteban, Liliana Russo da... Ongi etorri asmakizun lehiaketara. 6 asmakizun egongo dira, eta gehien asmatzen duen taldeak irabazlea izango da. Jokoa hastea. Plastikozkoa da. Transparentzia da, ura bezala. Luzea eta ertaina da. Kolore asko izan daiteke. Zer da? Reglak. Oso ondo! Txikia, karratuak eta mehea da. Zenbakiak eta zeinuak ditu. Erosketak egiten badituzu, erabili alduzu. Zer da? Kalkuladora. Oso ondo! Plastikozkoa da eta txikia da. Zulo bat dauka, baina kontuz, hatza sartzen baduzu, mine hartuko duzu. Kolore askotakoa izan daiteke. Zer da? Barraskiloa. Oso ondo! Norentzako. Ertaina da. Orobila forma dauka. Abestiak, bideoak eta pelikulak gordetzeko balio du. Zer da? Disko. Oso ondo! Bi puntu morentzako. Zilindro baten forma du. Zulo handia bat du. Eta materiala usteko balio du. Zer da? Estutzea. Ez. Rebote. Zilindro baten forma du. Zulo handia bat du. Eta materia usteko balio du. Zer da? Botea. Oso ondo! Hiru puntu morentzako. Kartoizkoa eta paperezkoa da. Lauki zuzen formakoa da. Erabiltzen baduzu primeran pasatuko duzu. Berdea da. Zer da? Liburua. Oso ondo! Puntu bat gorrientzako. Baina... empatea dago. Zer egingo du? Badaki. Galdera extra. Karratua da. Kolore askotakoa izan daiteke. Gauzak gordetzeko balio du. Zer da? Estutzea. Gorriak irabazleak dira. Baina ez pentsatu, premio de konsolazioan dago ere.